Oporrak bukatu dira eta lanera itzuli gara, baina non igaro ditugu aurtengo oporrak. Egun asko, pasa ote ditugu etxetik kanpora zenbat diru. Gastatu dugu eta oporretan bizitakoak telefono erabilita, irudiak grabatuta eta argazkiak aterata jasotzeko ohitura ote dugu, eta horiek sare sozialetan partekatzekoa horixe galdetu dugu Arrasaten. A Londresen, nora, eta Costa Braban, Tosa de Marren. 3 aste, dana dau super garesti. Senegaldien Afrikan egon gare. 15 egun, han bertan diru asko ez du gaztau, baina ara joateko bai, gaztatu bai. Ez dut denbora izan, oporretara juteko eta hemen geratu naiz. Mendizetan eta horrela, ibilita korrika. Zaudo hilabete osua Salamankako herri txikitxo baten, eta bai, oporretara urtetze zanean beti karteria zabalik egoten da. Ara joaten ga isisa urtero eta oin jubilauta garenetik sasoi askotan, orduan bitxikeri berezirik ez. Jentia bete, etxia bete jaku jentez gaztiak eta jaixetara eta hori. Lanean egon naiz eta orain izango ditut oporrak, iraileko lehenengo 15aldian. Izaban astebete, paseoak eman, mendia, lasai. Nafarroan eta Galizian. Azkenean familiak intagoran aprobetxetan eta, azkenean eurak aipaketan dago egeixena, orduen gazte gutxi. Eta faten gari horra beti faten garelako. Ni peñizkolan. 10 egun edo gona sortik, eta urtero nun batxera faten gare. Oso polita dana eta oso ondo. Esperientzia zoragarrisa, errepikatzeko modukue, eta primeran egon gare. Zerbait ikasi dozuean? Bai, gutxikin ondo bizilikela. Eta hemen gauza askokin estreseuta bizi garela. Aurten ez da izen bate politxea, zutiak eta gertu auki ditugu, orduan naizi eta oso zikina izen da, ez. Gauza politik aurten etxakutokau. Ni sare sozialetan asko jartzekuenaz, guztetan. Gu norberandako gordetzen du eta rekuerduen norberak eruen. Ramoni asko gustatzen jako argazkiak ataratzi eta betik ataratzen dau, baina ez du konpartitzen etxian. Ramon, zenbat argazkia eta dituzu aurten? Gutxi. Egunero, zenbat, 200, ez dakit, asko. Sare sozialetan ez, baina niretzako argazkiak, ondartxetan edo zer ataratzea. Gustoko dut bai. Ateratzen ditugu argazkiak, nik bintzat bai, eta egotzen ditut sare sozialetara eta gero familiak eta lan bai bialtze jako, bialtze hotziete argazkiak eta lan bai. Sare sozialetan, nik bintzat ez hoti gotzen olako gauza errarorik, baina igual jaixetan jurgetan lagune bai piditxoren bate WhatsAppez, baina gixen bat Instagram. Etxerako, familiarentzako eta gutxi gehiago. Ataratu ditut batzut urtero eta hori, lagune bidali eta gotekotan Instagramera zehose.